Baina Arratsaldeon berela sartuko gera frakinean, baina lehenengo petroleoaz hitz egingo dugu. Esaidezu zergatik ari dan petroleoaren prezioa jaisten? Hainbat arrazoi daude. Oraintxe bertan aipatu dezutenen aritikan, neurri batean, merkatu arrazoia badaude, asko dagoela esan dutena badira, arrazoi teknologikoak, aipatu zuten fracking hori dela eta estatu batuetan merke edo ekoitzial izan dutelako petroleoa eta horrek prezioak merkatu ditula, baina batez ere arrazoi geopolitiko eta ekonomikoak daude atzean, eta hor bi arrazoi daude elkarrekin kontrajarriak izan daitezkenak, ezta? Alde batetikan, Saudi Arabia eta estatu batuen arteko prezio gerra bat izan daitekeela, hau da, Saudi Arabiak prezioak jetxi ditula, estatu batuek ekoitzi duten fracking bidezko petroleo horrei aurre egiteko eta bertako merkatuan hankazgora botatzeko, o bertako ekoizten dituzten enpresak hankazgora botatzeko, baina gero beste bat ere badago, eta horretan beste ideia horren arabera, estatu batuak eta Saudi Arabia elkar hartuta daude prezioak jetxi, eta beraientzako etxai diran herriei kalte egiteko petroleoa ekoizle diran herriak, Errusia, Venezuela, batez ere bi hoie. Beraz, gerra komertzial eta geoestrategiko bat, puri-purian ikusi daiteke hor neurri handi batean. Bai, hala ematen du, ez? Hor kalte egiten zaio, badituzte prezio batzuk, ekoizpen prezio batzuk, eta prezio batetik bera, ekoitzi ezkero edo prezioa muga batetik bera baldin badago, herri batzuetako kontuek, aurre kontuek ez dute ematen, eta uste dut badukagula hori adierazten duen eskema bat edo grafiko bat egin dugu, bai. Bai, hor esate baterako momentu honetan $69 dago kupela, eta hortik nahiko gertu Oman eta Kuwait daude, Estatu Batuak eta Saudi Arabia $90 inguruan ekoizten dute. Saudi Arabiak ez dauka problemarikan berago saltzeko baita ere, izan ere, divisa erreserba handiak ditu eta baita ere almen handia dauka bere petrolea mugitzeko momentu honetan. Orduan, momentu bolara batean bajutikan jo dezake. Baina Errusia eta batez ere Venezuela eta Iraneri kalte handia egiten ari zaio. Zer gertatzen da? Jetxiera hau. Bai, Venezuelak ekoizpen salmenta prezio altu bat behar du bere programa sozialak aurrera eraman alizateko. Eta momentu honetan, ataka estuan eta larri xamar geratzen da. Eta Iranekin ere gauza bera gertatzen ari da baita ere, ez? Eta meseden hori egiten dio? Mesede, badirudi hori egin dutenean Saudi Arabiari berari egiten diola merkatua botatzen du, eta neurri baten baita ere fracking bidezko estatu batutako ekoizleek ekoizten zuten hori, tartetik kendu dezakez, ekoizpen gastu garestiagoak dituenez, petrolea garestiago saltzea behar du. Orduan, hor baita ere esan izan da, estatu batua baldin badago movimentu honen atzean, Obamaren hankasartzerik handienetako badala. Bere petroleo industria guztia hipotekatu eta inkluso hankazgora bota dezake. Gero badaude hor baita ere zalantzak frackinyak berak, zen neurritaraino petroleo bidezko fracking hori, zen neurritaraino epe luzerako iturri bat dan, badirudi hor, momentu honetan gainera moteltzen ari dela ekoizpen hori, goia joote edun edo estatu batuetan baita ere esaten da, ez? Kontua da zientzialariek esan dutenarekin batera eta sortzen diren beste zenbait albisterekin batera merezi duela frakinnak ondo aztertzeak, edo zertan hasi baino lehenago gainera oso kutsakorra dalako hori mundu guztiak esaten du, danak bat atoz, beste kontu bada, kutsatzen duena eta sortzen denaren arteko bentaja zein dan, ezta? Beste kontu bat badago petrolioaren kontunetan, eta kontsumitzaileok zergatik ez dugu notatzen edo zergatik ez dugu hori nabaritzen egondero kotxeari botatzen digunean? Zergatik ez da jetxi? Hor, badago, aipatzen da txaforoa eta lumaren kontu hori, ezta? Kupelaren prezio igotzen danean, gasolindegietan txaforoa bezala igotzen da prezioa, ezta? Segituan, bapatean. Eta jaisten danean berriz, luma bat bezala jaisten da, poliki. Pixkanaka somatzen ari da jetxiera hori, baina ez dago horrelako hori beti arrazoi modura da, aipatzen da, erosten danak, gero refinamentu prozesu bat behar duela, garraioa, ez dakit zerbait, eta orduan, hori denborara edo somatzen dela, dagoeneko somatzen hasi gara, baina lehen esan bezala, igotzen danean, ziztu bizian, gasolindegietan ikusten dugu xentimoka, nola dijoan gora, ez da? Igotzen danean ez dago refineria eta garraio konturik momentuko izanen da. Ez dago. Gero gainera, igual, onuradunen artean, jetxera honen onuradunen artean Europa eta batez ere hegoaldeko Europako herriak badaude, ez? Dependentzia petroleo ekoizlekiko dependentzia handia daukate, eta neurri beren baitere garapen bidean dauden herriek, Txinak, adibidez,
metaketa handia egiten ari da, petrolio metaketa handia egiten ari da, aprobetxatuz, egoera eta prezioa, ez da? Bai. Gasaz ere hitz egin behar dugu. Zer da South Stream? South Stream da, orain urrengoan jardun genuen hizketan Ukrainiako gatazkari buruz, eta ze eragin zeukan horrek baitere, gasaren banaketan, Errusiarekin asarratzen baldin bazan Ukrainia eta bar, eta duela urte batzu baitere gasaren bertatik pasatzen zela aprobetxatuz Ukrainiak iturri bat jarri zuela beretzako hartzeko, eta saltsa guzti horiek ekiditeko Europa eta Errusian artean hitzarmen bat bazegoen, beste gasodukto berri bat egiteko itsaso beltzean barrena, eta Ukrainia saiestuko zuena, ez da? Karo, ze gertatu da, badakigu baita ere, Ukrainiako gerra hori dela eta Errusiari zigorrak jarri dizkiola Europar batasunak, estatu batuek horretara bultzatuta. Baina, esan genuen bere garaian baita ere, zigor horiek jartzeak Europari kaltea ekarriko ziola. Errusiari berari baino gehiago, ez da? Eta orain ikusten ari gara hori. Errusiak esan egin du, haizu, niri zigorra jartzen dizkiazu eta nire gasa behar duzu, guain kitxo akabo. Horregatik hautsi du egitasmoa Errusiak. Bai. Eta esan du gainera, beste banaketa bide batzuk hartuko ditula eta itsaso beltzen barrena pasatuko dula, baina Turkia eramango dula, ez? Horrek momentu honetan, dagoeneko arazo handiak sortuko dizkio banaketa bide hori ez aukitzeak, zuzenean Bulgaria bezalako herria, Austriari berari ere bai sortuko dizkio, eta zeharka ziur asko Europa guztiari, ez? Euskal Herriari ere bai? Zuzenean ez, guk gasa beste leku batetik hartzen dugu, baina gure ekonomia Europara lotuta dagoen neurrian, eta azpiegitura horretan, hainbat enpresak, azpiegitura hori eraikitzen, Alemaniako hainbat enpresak, parte bazuten ez, eta guk Alemaniarekiko harreman handiak ditugunez, zeharka izango du eragina. Ez zuzenean banaketan, gas banaketan, baina bai ekonomian orokorrean izango du. Adi jarrituko diegu bigai hauei ere, energiarekin lotutako hauei, eskerrik asko inaut etorri datorren astean berriz, eta argituko ditugu asteak ematen dituenak. Orain iparraldera egin behar dugu, Frank Dolosorrek hango zenbait datu dakartza, pobreziaren ingurukoak hain zuzen ere, benetan datu kontuan hartzekoak eta esango nuke lazgarriak. Arratsaldeon,